Arratsaldeon guztioi. Euskal City saio bakoitzean bi euskaldun naparrak izango ditugu konbidatu. Bi herri ezberdinetakoak etorriko dira eta solasaldi ederra konpartituko dute. Euskara bere egunerokotasunean, bere herrian, beraien ohiturak, herrien berezitasunak, ezberdintasunak, oso interesgarria izango da gaurko saioa ere. Beraz, geratu zaitezte gurekin, ez zarete damutuko. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Kaixo. Emuxu. Zer moduz? Ongi. Ongi? Ongi, bai. Bona, kontatu, aber non zaitugu. Ni Ixaro naiz, Sunbilakoa, 26 urte ditut, eta bertan animatu naiz. Ongi etorri, Euskal Cityra. Eskerrik asko. Eta, Sunbila Malerrekan kokatuta dago, Bai. ez? Eta oso zonalde euskalduna da. Bai. Beraz, euskaraz aritzeko aukera honitz izango dituzu. Bai. Ze sorte, Bai, hori bai. Eta lanean, zezu, gizarte langilea zara? Gizarte langilea naiz, Elizondon ibiltzen naiz, Benito Meni Hospital Zentroan. Bai. Eta hor, langile gehienak, naizte izan ingurukoak, badira beste batzuk, azkenin psikologoak, psikiatrak eta Iruñaldetik etortzen dira, eta hor gehienak ez dakite euskaraz. Eta azken finin lanin martxan, gehien bat erderaz ibiltzen da zara. Ze pena. Ikas desatela, euskeraz? Bai, zaila izango da, konbentzitzea, baina ojala. Saiatzea, animatzen ditugu hemendik, ez? Bai, hori bai. Saiatzera. Normalean, gustora, zure gauzetaz hitz egin nahi duzunean, nora joaten zara? Taberna batera, elizara, mendira? Lagunen gana, tabernera. Atxaldero biltzen gara, eta horri biltzen nahi solasin, beraiekin edo zeigoari buruz. Baina euskeraz, klaro. Arratsaldero? Arratsaldero edo kasi arratsaldero, bai. Oso ongi, hemen aukera izango duzu euskaraz aritzeko ere, eta zure herriko enbaixadorea izateko. Bale. Erronka polita daukazu. Eta nik uste dut oso ongi egingo dutzula. Saiatuko gara, haizu. Baina horretarako beste solas lagun bat beharko dugu. Bai, hori bai. Ber norden, esan zaitez mesedez hemen. Ixaro Petrirena. Sunbilakoa naiz, Nafarro goialdean dago. 26 urte ditut eta, dola gutxi bete ditut. Gizarteren gilean naiz, Elizondoko Benito Meni Hospital Zentroan. Zaharra, txikitatik, jaiotzatik ikasi dut, gurasoekin, lagunekin, familiarekin, lagunekin, nire mutilarekin, eta lanean gutxi batzukin, baina hori da. Lanean, bai nahiko nuke hitz egin eta lan egin euskeraz, azkenean gehienak psikiatriako parte bat denez, gehienak erdaraz hitz egite dute, bai Nafarroko gobernuarekin, eta horiekin bai nahiko nuke praktikatu gehiago euskeraz. Bai, Andoni Egaña, txikitan, bertsolaritzan ibili nintzen, eta horitzen naiz aspaldi, amak egun batin bere lankide baten bitartez lortu zidela Andoni Egañak egindako bertso bat. Zuka, ika ez dut inoiz ikasi eta ez dut praktikatu. Ez dut hitz egiten, gutxi hitz egiten dut, nire mutila lakuntzakoa da, sakanakoa, eta zerbait bai hitz egiten dut, baina oso gutxi, hitz ezberdina da. Ez inizko izango zen, gainera azken urteotan kanpoko jende asko etorri da, bai Nafarro mailan bai inguruan, eta gehienek erderaz hitz egite dute. Beren seme-alabek bai sartu direla eskolan eta euskaratik, azkenin Sunbilan eskola bakar dago, eta euskaraz hitz egin behar da. Baina ez zinezko izango zen. Kaixo. Kaixo. Arratsaldeon, zer moduz? Ongi eta zu? Oso ongi. Kontatu, nor zara zu? Laitz naiz, Andosiakoa. Andosia. Eta 20 urte ditut. Eta irakaskuntza ikasten ari zara, nupen? Bai. Euskeraz, jasotzen dituzu klaseak? Bai. Ze karrera gutxi daude euskaraz, eta, aparte gustatzen zaizkidala aurrak eta hola.
euskaraz bakarra zen. Eta, bueno, Euskararen foru lege ditxoso horren arabera, Andosilla, eremu euskaldunean dago kokatuta, beraz eskola publikorik ez, baina ikastola badago, Andosillan? Bai, bueno, Andosillan ez, Lodosan dago, bueno, gertuena dagona, eta hor hezkuntza eta lehen hezkuntza ikasi dezakezu, eta gero bigarren hezkuntza egiteko junbarzara edo, bueno, junbarzara Lizarrara euskaraz jarraitzeko. Bai, ala bai. Orduan zu Lodosatik pasatu zara eta gero Lizarratik. Hori da. Eta orain Iruñan. Bai. Bale. Bueno, ea egoera hori pixkanaka hobetzea lortzen dugun. Ojalá, bai. Gaur aukera aparta izango duzu euskaraz aritzeko, zure solas lagunarekin. Aurkeztuko dizut. Bada, Ixaro, Zunbilekoa. Arratsaldean. Eta, eser zaitez. Eta, bueno, presa gaudete euskararen esperientziak elkarri kontatzeko eta zuen herriko enbaixadoreak izateko. Bai. Bai? Bai? Saiatuko gara. Venga, ba, animo, Hemen utziko zaituztet. Bale, eskerrik asko. Alaitz Lizarte naiz, Andosillakoa, eta 20 urte ditut, baina hurrengo hilabetean 21 beteko ditut. Ez dut lanik egiten, baina ikasten ari naiz, lehen hezkuntzako irakasle gradua ikasten ari naiz, hemen, Nupen. Euskaldun zaharra naiz, baina ikastolan bakarrik hitz egin dut eta ikasi dut, eta lanen batean ere baina. Klasean bakarrik hitz egiten dut euskaraz, nire klasekoekin eta hola. Eta udako lanetan, udalekutan eta hola ere, baina familiarekin eta lagunekin ez. Esan dudanez, lagunekin eta familiarekin gustatuko litzaidake hitz egitea, baina ez dakite. Txikian nintzenean, Mikel Laboa gustoko nuen. Nire gurasoek txikian nintzenean lokartzeko eta hola jartzen zidatelako edo abesten zidatelako txoriak txori abestia. Zukan hitz egiten dut. Baztango euskalkia edo entzuna daukat eta zerbait ulertzen dut, baina ez dut hitz egiten ez. Nire herrian nik uste zaila dela euskaraz hitz egitea bakarrik euskaraz bizitzea, ze gehienek ez dakite. Txaldion, Alaitz inon izena ez da? Bai, eta zu? Ixaro. Bale. Bai. Nungo azin, Andosillakoa. Bale. Hori más o menos gelditzen da? Lizarra edo, zagutzen duzu? Bai, txikitatik noski bai. Bale, pixkat. 40 kilometro bero. Berago, bale. Baina goi herri bera da. Bale. Kokatzeko pixkat. Eta zu, nungoa? Zunbilekoa da, Zunbilekoa naiz. Nafarro goialdean dago, ez dakit izatuko zundun Estebe, edo Elizondo, horri inguruan. Malerrekako balekoa da. Bale. Eta ez dakit, han euskaraz hitz egiten duzu egunero? Bai, egunero bastante personak solasten dugu euskeraz, egia da, ostatura hurbiltzen garenean, lagunen bat Iruñoko hurbiltzen bada, bai jotzen dugu erderara solastera, baina normalian jendik euskara solasten du. Kanpoko jendia etorri da unitzere bai, eta horiek ez dakite erderaz. Nio, beren seme-alabek bai animatu dira euskaraz ikastera, eta hori ongi dago. Bai, gero haiek igual animatzen dira edo. Bai, horrela batzuk hasi dira ikasten euskara, bai, azkenin semeari alabari laguntzeko eskolako lanetan, eta... Bai. Zure herrian, bastante solasten euskeraz, do? Deus. Deus? Ez. Bakarretakoak zate, edo... Ze, barkatu? Bakarretakoak zate solasteko euskeraz, edo... Azkenin zure gurasoek eta badakite erderaz, edo... Erderaz hitz egiten dute gehienek, eta gero nire gurasoek hasi ziren euskara ikasten euskaltegian duela bi urte edo. Nire familia ez daki euskaraz. Azkenin zuek jakingo duzu txikitatik eskolatik ere, ez da? Bai, baina bakarrik erabiltzen dugu eskolan edo etortzen bazara, ez dakit, Zunbilara juten bagara edo... Bai, baina han behitu. Mendia, hondartzara bai gustatzen zait, bino gutxitan, azkenin legarrakin nuraz, bero asko niri agobiatze egite. Azkenin mendian lasaiago biltzen zara, paseuan, eta...
Denetatik, rock, bestazko musika, plazakoa, mexikanak ere bai, asko gustako ditut. Orain ez, baina txikitan bai jotzen nuen pianoa, irakasleak garatetziten ona nintzela, baina gutxi praktikatzen nuela. Bai, azken edo honetan gehiago. Azkenin lehenago txikitan eskolan ibiltzen itzelikan, obligatzen zizuten liburu bat deitzera, igual itzaizun gustatzen, orain bai, hartzea dituzu gustoko dituzun liburuak eta Dan Brownen Inferno. Bai, kasi egunero ibiltzera joaten naiz, kilometro batzuk, azkenin zakur bat daukat eta asko ibiltzeko meni zaio. Eta horretaz gain, orain hasi naiz Zumbako klaseetan eta mendian eta bastante ibiltzen naiz. Bai, gustoko dut, baina asko ezin dut azkenin, orain hasi naiz lanean, orain hasi naiz dirua lortzen, denbora gutxi dut. Uda hontan bai joan naiz Asturiasera, mutilarekin eta izugarri polita zen. Eta berriz bueltatuko nintzen. Izan duzuzu koroitzapenik edo horrelako zerbait euskararekin edo abenturaren bat edo? Abentura? Nire herrian bertan, abentura ez. Igual baino txikian nintzenean nire lagunek ez zuten euskaraz ikasten eta ni bai, orduan zegoen hor, ez dakit, pixkat ardi beltza bezala nintzela edo, baina orain ja hasi dira gehiago, lodosara gehiago juten, hor gehiago juten eta ikasten, baina hor gabiltza. Nire zanaldian ere, arra dizut, euskara solasten dugu, baina azkenin kapotarroiekin edo lanian, ibiltzen izelikan euskaraz edo, bakarri nire izenarekin izaten jut kriston problemak. Azkenin ez dakite itxaro ongin mentzionatzen, gehienek izarora jatzu dute, bertze batzuk itxaro, itxaso, eta horrela. Baina hori erdaldunak, ez? Bai, gehiko erdaldunak. Azkenin ez dakite ongi pronuntziatzen, eta hor sortatzen dire arazuk, bai. Bai, nire izenarekin ere gertatzen da handik. Osea, hasieran, bai, igual entzuten duzu alaitz eta esaten duzu, erraza, baina euskalduna zarelako. Baina gero herriberan edo esaten dute alaiz, alaitz, edo lako zerbait eta ez dakit. Baina, bueno, ohitzen zara. Ohitzen zara, hori da. Azkenin gehienek ez dakit euskara solasen eta horrek haunitziken du, ez? Bai. Mendia nahiago dut. Naiz eta nire zonaldean mendirik ez egon eta hondartzarik ez egon, nahiago dut mendira joatea lasaiagoa iruditzen zaidalako eta paseatzeko eta ez dakit, animali gehiago ikusi ditzakezu eta ez dakit. Denetarik entzuten dut, baina nik uste gehien gustatzen zaidan musika euskal musika dela. Gatibu eta untza gaur egun eta holako taldeak. Orain ez dut instrumentori jotzen, baina txikian nintzenean gitarra jotzen nuen. Eta utzi nuen oso alferra nintzen eta... Txikian nintzenean ez nuen gustoko, derregortzen zizuten, eta gainera ez nuen deus aurkitzen, gustoko nuen zerbait ez nuen aurkitzen. Baina gaur egun zerbait gustatzen zait, baina ez da nire pasioa, ez da dit. Bai, asko gustatzen zait, eta aurreko, uda hontan, Irlandan egon naiz, lanean, baina horre gili naiz eta guztua. Leku ezberdinak ikusi ditut, eta gustatzen zait lurralde horiek ikustea. Eta zure herrian badaude festa famatuak edo? Bai, baitugu bestak, baina famatuak dire Zunbilako inautiak. Direla urtarrilako azkenko asteburu osoa, eta gerran Euskal Herri mailan agitz famatu direz, ni bestaz ja ostiralen bizko gunean, eta arrotzen dut kanpoko jende honitz, eta arrotasunatik galetzen zuta, nondik torri zara? Eta honitzek gara Tolosatik do, Gasteizetik, eta arratxortan behin animatu dire, eta... Baita Tolosan gainera famatuak dira ere. Bai, nahi egote Zunbilakoa. Baina, bai, azkenin ere aitz polita da, lehenbizko guna gehien bat errindako,
herriko jendian dako, azkenin da lehenbizko guna, animatzen zara, biltzen zara bazkaritik. Mutilak egun hortan bertan da bastante machista, baina inguruko herri guztietan biltzen zara etxez etxe, ez? Kantari eta ematen zuten diru edo janaria. Sunbilan guainekan mutilak ibiltzen dira, baina animatzea izu. Hore emakumeak bai dugu Bortzilarratxian afaria eta pasatzen dugu bomba. Laun bata da bastante lasaia, kanpoko jendia etortzen da. Baina gero aguantzen du igande goizara arte, ze igande goizen izaten dire karrozak, desfilia. Eta hor animatzen zara pila bat, ikuste duzu Sunbilako bi salidetatik, igual 3 kilometroko filak, kotxeak aparkatu behar. Eta bai, gehingo dire inautiak bestak mino. Bai. Bueno, eta bestak badituzu. Bai, baditugu, izaten dira abuztuan, Tiburtzio deuna, abuztuanen 10-etik 14-era. Eta bai, ere bai dire honak, baina azkenin berexiagoak inautiak. Bestetako bat bai, ditzen zein nire berexia, ze justo honi nahiz abuztuak 13-koa, eta ditut bestak, eta egun hortan izaten da gaztein eguna, eta pasatzen dugu gazte guziekin azkaltzen, gero sartzen gara gaurera, eta ongi dago, bai. Eta juten zarete Sanferminetan bezala, edo... Ez. Goiaten gara normal bestituak, bakari dugu painulu bat urdinak, kuadrozkoa jartzen duguna, eta gutxi gehiago gero, kuadrilla bakoitzak daukin bere kamiseta, eta jazta. Bale. Zuek? Zuek bai dituzue Bai, baditugu bestak... Itxoin, Iraiaren 7-tik 14-ra, bueno, 13-ra, agoten. Ze lehen luzeagoak ziren, baina... Bai, kentzen dituzte egunak, bai. Bai, eta hor juten gara San Fermin moduan, txuriz eta gorriz. Eta egiten dugu txupinazioa eta horrela. Eta gero, osea, igual berezia edo behiak ditugula, tantzierroak, eta azken urteotan baditugu gauezko entzierro, bueno, gauetan entzierroak, eta azken igandean zezen entzierroa, bakarra, baina, bueno, ongi. Eta gero aparte, badugu maiatzaren lehenengo larun batean, badugu erromeria bat, eta juten gara ermita batera, osea, ez dagoela herrian bertan, ondoan dago, eta juten gara remolketan eta herri osoak. Berez izango da, ez? Bai, bazkaltzen duguan, eta, bueno. Gero besta. Bai, hori da. Eta, ni fijatu naiz, zure inguruko herrialde guztietan, herriberan, dagoela joera bestitzeko xuri gorriz, Sanferminetan bezala. Bai. Badu zer esanen bat, edo... Nik uste hartzen dugula Sanfermin, osea, Erreferentzia bezala. Bai, eta hartzen dugu eta jartzen dugu berdina. Baina bai, goitien juten zarete beti baserritar modu, bueno, baserritarrez. Bai, betiko pañulo horrekin, bai. Zergatik ez dakit, baina joera hori dago. Baina ere jartzen dugu, Sanferminetan bezala, behin txupinazua egin ondoren. Aurretik ezin da. Bai, gure kasun berdina baino gorria, klaro. Eta, bueno, dula 2 urte, badago elkarte bat handosian, eta atera zuten ere bai herriko zapia, baino zuena bezala. Osea, urdina eta gorria. Ba, etzik gogoratzen. Etzaitu kurritzen. Bekatu edo frikitasunen bat, egunean animatu banago, eta duitxera sartzen naizenean, bai, igual jartzen dut musika topen, izan eratxa logon, eta bertan hasten naiz kantatzen edo saltoka edo. Nire herriak, Sunbilak, xarma berezi bat du, aspalditik mantendu da struktura, leku hauniz ditu bisitatzeko, eta, bai, txiki bat da, mino handia dirudi, badu leku asko bisitatzeko, kanpotar asko etortzen da. Tonteri bat edituko zaizue, baina bai botatzen dugu faltan, ostatu bat dugu, Elizaren ondoan, fonda izenekoa. Bai botatzen dugu faltan, bertze ostatu bat izatea. Kanpina bat dugu, baina azkenin mendi gainean dago, eta horretik bilditzen da. Eta horrela, jendiera bai biltzen da gehiago. Gomendatuko nieke jendeari, goiz-goizitik etortzea, eta probestea Sunbilatik pasatzen den trenbide bat. Azten da, lehenago azten zen Elizondotik, bertakoz pasatzen zelako trena, 2060 hamarkadan kendu zuten, eta Sunbilatik duen Esteberako tramo bat egitea, bai Sunbilatik Lesaka ingurura. Guerdian kanpinera gonbidatuko nieke,
azkenin bertatik herri guztia ikusten duzu, inguruko guztia, ongi jaten da, eta txalde aldera, Sunbilako herria bisitatu. Jartzen dute eta... Gutxi batzuk, ez? Bai, Pena da hori, haizu? bai. Bueno, inon. Ja. Eta gero, badaude batzuek esaten dutela, eske zapi hori euskaldunena da, eta ez da nafarra, eta niri esan didate eta esan dut, jun goruntz eta ikusiko duzu hori bai dela. Nire zonalde guztian, Malarrekan, Baztanen, Bortzirietan, beti dago pañuelo hori. Gutxi batzuk, bai, Hori esan nahi. zuek ere, baina arraro Esaten da. dutela, plan, hori ez da nafarra. Bueno. Hurbilduko naiz egun ematean berekin solasteko, bai. Bai, Euskararen eguna dago, orduan, torri zaitezkete. Bai. Eguna proposa gainera solasteko, bai. Bai. Eta noiz ite duzu Euskaran egun hori? Normalean, lehen egiten genuen maiatzaren azkeneko asteburuan, baina orain ja jarri dute data fijoa, edo zehatza, eta izango da ekainaren lehenengo asteburua. Ez aratizuz, azkenin guk ez dugu egiten. Ja. Bai Balieko eguna, Malarrekako eguna, baina Euskaren eguna ez. Hori bai egiten dute nire herri ondoko batean, Zubitan. Uste nun bakarrik zela igual beruntz, osea... Leku gutxitan ingo dute, izango dire beste leku batzuak, baina Sunbilan ez. Zergatik ez dakit. Igual hitz egiten duzulako... Minongi egongo zen azkenin proposatziat egite, horrela fomentatzen duzu gehiago Euskara eta jendiak kontzientzia hartzen du. Bai. Garrantzitsuena dela. Bai, igual. Eta gainera kultura ez dakit. Bai. Osea, adibidez, Andosian jartzen dute zanpantzarrak, txupinaz moduko zerbait egiten dute. Gero, txistulariak, dantzak, pixka bat inguruko... Kultura horreri buruzko... Hori da ikusteko zer den edo... Bai, hori da. Pues gracioso da, erratik ez dela nafarra eta repente Euskararen egun ez dakit. Bai. Baina, ongi. Gutxi batzuk hartzen dugu parte eta beste batzuek, paso. Baina hori nik uste toki guztitan edo. Bai, nik aitortu gara dute, azkenin Zubitan ite duten Euskaran egunera, duela gutxi izan zela, egin nintzen joan. Azkenin beste plan batzuk eta jazta. Ja, azkenin. Eta hori. Bestela, Andosian, badago beste zerbait markatuko zenuna, edo ez dakit, beste... Andosian adibidez, ni bertara jaten mara izagunen batin, ze bisitatuko nuke edo bere inguruan adibidez. Horitzen naiz, Lizarrara joan izana, txikitan, aspaldi, minio euske naiz deustaz gogoratzen, eta... Segun batin joaten mara probesteko ez, jakiteko zer. Adibidez, badau, Andosiatik 12 kilometrotara edo, herri bat, Lerien deitzen dela, eta han badute, nola deitzen da? Blanca de Navarra edo hori... Bai. Izkutatu zut, historia pixka bada, baina izkutatu zutela etxetxo batean edo, eta badago hor, baina landan, osea, ez dago herrian bertan, ez dakit, baina ez nahiz egon, osea, esan didate, hori historikoa dela, joan bartzara, baina... Ba, ezkenin, zure historio propio ezautu barauzu, ez nahiz da denez jakin, klaro. Bai. Pues nik, egun batin joaten urbiltzen bazara Sunbilara, animatuko niztuke Sunbilatik pasatzen da trenbidea, aspaldi 60. hamarkada arte ez, bertan ibiltzen zen trena, Lizondotik Hondarribino nik uste. Eta gaur egun parte bat bai ematen du da, ze azkenin bertara turismo honitzi baten da, eta gustatzen zaila hortik ibiltzea, ez? Bai parejak zakurrekin, familiak, eta jendea honitzi ibiltzen da. Eta, markatu? Hori da, ruta bat badagoela... Bai, azkenin ruta bat da, bai. Eske ikusi nuen behin zerbait... Bai, eta guain famoso bihurtu da, ze bertako jendiak fomentatu du gehiago, eta turismo gehiago denez, ezagutzeko, ez? Eta hori goizean, eguerdian animatuko nizuke kanpeinera bazkaltzera, dago justo Sunbilako herrian onduan, dago mendi txiki bat eta goituko ezinen kotxian.
eta hortan bertan bazkaltzu duzu haitz ongi, eta gero atxaldian animatuko nizuke. Adiez, justo trenbide hortan, dago ur jauzi handi bat, eta haitz polita da. Azkenin interneten eta begitzen baituzu, haitz famosu da. Eta gero bukaeran dago puente kolgante izeneko bat, aspalditik dagoena, eta bertan paseo polit bat ematen duzu, eta denbora agitzen nahi bada, bertan atatzela dituzu foto izugarrik eta baita bainatu ere bai. Nik animatuko nizuke hitz polita da bai. Barko naiz, bai. Baina, nire ingurura etortzen bazara, nik proposatzen dizut, egun oberen etortzeko, maiatzaren lehenengo larun bat izango dugu. Romerian... Bai, baina gero bisitatzeko, Andosian baino gehiago igual ingurutik. Inguruan. Bai, adibidez, bazkaltzeko eta hola, badago Lerinen ere bai, famatua den jatetxe bat. Bai, deitzen dela Borrasko, eta baditu zaintzuriak, baino... Bai, bertako... Bai, baino besamelekin eta hola, bereziak direla, bai. Joango naiz, matin probatzera, nire lagunei interesatuko zei gehiago Andosinako bestak, eta sobre todo zezenek eta arratxe zegoen da. Bai, ez dakit orain. Motibatua nagoenean edo batzutan hartzen dut txakurra eta jartzen naiz dantzatzera edo eta txakurra hortik izan da, ez dakit, hartzen dut. Ez dakit, txikia, ume bat izango balitzu bezala hartzen dut, ez dakit, zaintzuriak, ez dakit. Nire herriari, igual, supermerkatu handixago bat, falta zaion ikuste, baina ondoko herrian badugu orduan, ez dakit. Nik uste ez daukagula hori nire herrian, ze ondoan izanik, baina lan falta zaiona. Nire herrian nik uste hola bereziena edo Santa Cruzeko ermita da, eta berezia da, maiatzaren lehenengo larun batean, juten garelako traktoreekin eta hola, igotzen gara txikienak, handienak, herri guztia juten da gara, eta erromeria da. Gelditzen alko ginen egun batin, azken ez dakit, hemen Iruñan edo horrela... Oso ongi, nire agertuko naiz, Gonbidatzen zaitugu, bai? Bale, eskerrik asko. Oso ongi ikusten zaituztet. Bai, gustora egon zarete. Bai, ala esan da. Bale, posten naiz. Dena den, saioa amaitzen ari da, baina jakin nahi dut ea gustatu zaizuen bestearen herria. Bai. Azkenean nik enuen ezagutzen Andosila eta segunen batin animatuko nintzen, ja horrela geixu ezagututa, hori da. Baina igual bizitzera jateko, ez? Ez da nire, ikusten dudan ez da nire zonalde gogoko hemen goialdean natur gehiago dago, mendi gehiago dago, eta horrek. Bai, bizitzera igual ez, baina jaietara joateko, bai, ez? Bai, animatuko ginen, hori bai. Ni animatuko naiz, bai, Zunbilako inauteritara joango naiz, seguro. Eta erromeria horretara, nola du izena? Santa Cruz erromerira, traktore batean. Oso polita iruditzen zait, gutxienez berezia, ez? Bai. Ezberdina. Zuek agortu baino lehen, gure artista aurkeztu nahi dizuet, eta zuek hemen egon zareten bitartean, hizketan egon zareten bitartean, bera lanean aritu da. Eta orain ikusiko duzue zertan ari den, bale? Bale. Bueno, hemen dago gure artista, Peio. Eskerrik asko. Eta hauek dira, zuentzatu prestatu dituen opariak, zuen karikaturak. Politak eta originalak. Bai, ez da, eske artista da. Gure Peio, Isaro, zurea begira, zure lavaderoa. Tainoteriak. Eta alaitz. Bai, oso polita. Oso polita. Eskerrik asko. Traktoria eta guzti, bueno. Primera. Eta txakurra. Mila esker, Peio.
Hori da, eskerrik asko, haizu. Eskerrik asko, eta zuei, mila esker, hona etortzeagatik, gurekin zuen esperientzia konpartitzeagatik, eta, bueno, posten gara, zu hemen izanaz, eta, bueno, hurrengo batean ikusiko dugu elkar. Vale. Eskerrik asko, zuei. Agur! Vale, eraste. Bueno, espero dut gaurko saioaz disfrutatu izana. Gaur Ixarok eta Laitze kontatutakoa entzun ondoren albezain pronto kotxe hartuko dut eta Zunbilatan Dosiara joango naiz. Oraindik Nafarroko beste herri zoragarriak baditugu elkarrekin ezagutzeko. Beraz, datorren astean zuen zain egongo naiz berriro hemen, Euskal City saioan. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.